bideo honetan eskolako berrikuntzaren kudeaketa hitz egiten ari gara. Eta kudeaketa hori egiteko errutinak erabiltzen ditugu. Beraz, hemen aurkezten dira berrikuntza errutinei buruzko galderak eta erantzunak. Segurazki lehenengo galdera hau izango da. Errutinak eta berrikuntza? Ez alda kontraesan bat berrikuntzaz eta errutinez hitz egitea? Ematen du termino horiek ez datozela bat elkarrekin, baina guztiz logikoa da termino horiek nahaztea. Edozein ikastetxetan, edozein ikasleri berrikuntzari buruz galdetu ezkero, normalean beti jasotzen ditugu antzerako erantzunak. Alde batetik esango digute estrategian eta urteko planean berrikuntza agertzen dela. Beste alde batetik esango digute ikastetxean proiektu pila bat dauzkatela eta gauza asko egiten direla. Eta esango dute baita ere zaintza egiten dela ikastetxean, baina modu anarkikoan, koordinazio barik. Eta hauek dira benetazko kontraesanak, ezta? Alde batetik, egia da proiektuak egiten direla, baina proiektuak ez dira ezagutzen ikastetxe maila normalean, apur bat eskutatuta geratzen dira eta bakarrik proiektuen arduradunek dakite zertan ari diren. Beste alde batetik egia da informazioa lortzen dela, baina ez da partekatzen. Eta azkenik, nahiz eta gaia garrantzitsua kontsideratu, ba ez diogu nahikoa baliabiderik ematen, eta horregatik gertatzen dena da organizazioak ez direla berritzaileak. Beraz, ondorio bat atera dezakegu, eta hauxe da. Metodoak, prozedurak, eta azken finean, errutinak beharrezkoak dira organizazioan berrikuntza bultzatzeko. Eta zenbat errutina behar ditugu? Ba, da beste galdera bat. Berez, lanbide heziketan, planteatzen ari garen berrikuntzaren kudeaketa ereduan, hiru errutina daude. Hau da, lehenengoa, kudeaketa edo zaintza errutina, hau da, bigarrena, portafolio edo proiektu zorroaren errutina, eta hirugarrena, esplotazio errutina. Biz gutxitan, hemen, lortzen dugu behar dugun informazioa organizazioan erabakiak hartzeko. Eta informazio hori iragazten da baita ere aurre proiektuak identifikatzeko eta portafolioa edo proiektu zorroa elikatzeko. Portafolioan, aurre proiektuak zailkatzen dira, gero zuzendaritza taldean erabakitzeko zentzu diren garatuko direnak. Eta martxan dauden proiektuei jarraipena egiten zaie baita ere. Hemen lortzen den informazioa esplotaziora pasatzen da, eta esplotazioan proiektuen emaitzak aztertzen dira, etekin handiagoa ateratzeko nahian. Beraz, hauek dira gure rutinak. Horretaz aparte badago hemendik, beste fase bat, sensibilizazioa lantzeko. Eta hemendik agertzen da beste puntu bat, honekin adierazten da neurketa beharrezkoa direla gure aurrerapenaz kontzientzia hartzeko. Hori guztia taldeka lantzen da praktiketako komunitateak sortzen. Praktiketako komunitateak dira COPS, Community of Practices. Eta hemen agertzen den moduan, errutina bakoitzak daka bere praktiketako komunitatea. Komunitate horien jardueratik errutinak sortzen dira. Hori da espiral honekin adierazi nahi dena, bai? Bukatzeko jakin behar duzu, ez gaudela gu bakarrik gauza horiek garatzen ikastetxetan. Momentu honetan, badira 80 piko ikastetxek bi proiektuetan parte hartzen, bata da berrikuntza errutinak, hau, eta beste bat da hau, IZE, adimen lehiakorra, eta proiektu horiek sailburu erretzatik bultzatzen ari direla. Hitz gutxitan, berrikuntza kudeaketarako eredu bat behar dugu, badude hainbat eredu, baina Euskadiko lanbide heziketan berrikuntza errutinak gure eredua da.